zentral hori zabalik ala mantentzearen kontrako iritzia eman dezake, eman duen moduan, berriro zabaltzeko jarrera horren aurkako borondatea eta posizioa agertu dezake, baina zer gutxi egin dezake gehiago, esan bezala legearen arabera eskumen guztiak gobernu zentralaren eskuetan daudelako. Hori bai, Eusko Jaurlaritzak egin dezakeena egiten du, eta argi eta garbi adierazi nahi du, orain arte Euskal eta Arabako erakunderik gehienak denak esan dezakegu egin izan duten moduan, zentral nuklear